Gaur, Ainhoa Egizabal dugu gurekin platoan. Lizarran, eskola bat ireki du bere izenarekin, eta handabil oso gaztea izanik atope lanean. Ongi etorri, Ainhoa. Kaixo, eskerrik asko. Zer moduz? Ondo, bai, posik. Piskat urduri zeunela, normala da, baina ongi ez, posik eta gainera... Gogoekin. Gogoekin, hori da. Piskat aurkeztu zaitez, nor zarazu, nondik zatoz, artearen munduan non kokatzen zara? Bale, ni Ainhoa naiz, 26 urte ditut, eta herri txikiri batean bizi naiz, Zurukoainen, Deierrin. Eta, ni dantza klasikoko irakaslea naiz, badaukat dantza eskola bat, eta ontxe lanean. Eta, 26 urtekin baita ere, dantza eskola bat izatea, ez da ohikoena. Ez, oso goiza, zen nintzen egia esan, 23 urtekin, ireki nuen dantza eskola, eta oso posik. Lan handia, baino gogoekin eta bai, posik. Eta zure formakuntza edo dantza klasikoan duzu? Bai, txikitatik 4 urte nituenean ere amak dantza eskola batera puntatu zitzaidan, zidan, markatu, eta hortik aurrera orain arte, dantza klasikoan nabil, bai. Eta eskola hori, zezu hangoa izan da, Iruñera joan martzinen, Iruñako eskola horretara? Ez, Lizarran. Lizarran dagoen dantza eskola batean, Andres Beraza du izena. Eta 4 urtekin hasi nintzen, 16 urte beti nituenean Gasteizera joan nintzen, kontserbatoriora. Eta nahi nuen, esaten da... Erdi mailako ziklo hori edo... Hori da, bai. Osea, 4 urtetatik, 16 urtetara, eta gero joaten zarete kanpora zenbat urteko ikasketatik dira, goi mailako ikasketa batzuk, kontserbatorio bat da, musikaren antzekoa. Bai, eta hor du pilo bat, dantzan, egun osoa. Eta gainera baita ere, egiten behar genuen batxilergoa. Orduan zen goizetan egiten genuen dantza, goizeko 8:30 3:00 arte, eta arratsaldez batxilergoa, lehenengo eta bigarren batxilergoa ikasten. Kriston lana. Oso gogorra, urte oso gogorrak izan ziren guretzako bai. Eta txikitan, hasiera batean amak eraman zintuen, ez? Bai. Ikasketa horiek egitera, dantza ikastera. Eta gero, zu noiz baita izan duzu, eske hau gustoko dut, edo izan da zure identitatea zen zerbait, edo ze urte asko dira, ez? Orduan, eta batzutan igual, txikitan amak edo gurasoek ikusten digute, nik uste gustoko duela, hau, baina igual ez, ez? Nire amak aputatu zidan, haurreskuntzan nengoenean, nire irakasleak esaten zuen neukala don de dantzan. Bai? Bai. Orduan, eskatu zion favorez dantza eskola batera apuntatzea. Horregatik apuntatu zidan nire amak. Eta egia da, beti gustatu zaidala pilo bat, asko disfrutatu dudala. Eta ez dakitzen bat urterekin, esan nuen, hau nire mundua da. Bale. Bai, ez dakit, igual Gasteizera joan nintzenean, hor banekien dantza munduan sartu nahi nuela. Baino, ja Gasteizen hor kontserbatorian sartuta, konturatzen zara, kriston lana, kriston... ez dakit nola esan... Bai, guztiz murgilduta ego martzarela mundu horretan, ez? Bai, hori da. Ez que, kontserbatorian zaudenean ikuste edo zure bizitza eta mundua dela dakizu, edo bestela uste duzu, normalean, ez? Bai, eta sarretzen zara, gainera, esaten duzu, ergatik ez dut egin mundu guztia bezala batxilergo normal bat, eta gero zure karrera egitea, ez? Baina gero esaten duzu, hau gustatzen zait, eta hau nahi dut nire munduan, ez? Eta ze kurioso izan zuela irakasle horrek, zenbat urteekin aurre eskolan izan duzu, beraz? Aurre eskolan. 3 urte? Bai. 3 urte zenituela? Bai. Eta ja ikusten zuen, Bai. Eta eskatu ziren favorez, nire amari, dantza eskola batera apuntatzea. Igual hariko zinen beti hor dantzatzen, eta ez? Orduan, bai, txikitatik.
bai. Eta eskertzen diozu amari, eta Bai. irakasle horreri hori... Bai, haserretu naiz askotan, nere amarekin. Bai, la preadolescencia, bai, baino, bai, eskertzen dut nire amak, pues, eramatea, dantza eskolara, bai. Claro, eske gero adolescentzia da beste movida bat, Bai. Urte horiek dira oso gaineroak eta gainera horrelako ikasketa batzuetan sartuta zaudenean, baita ere ezin duzu zure lagunek egiten duten berdina egin, ez? Bai, ze azkenen hori edozu dantza ikasi. Ez duzu denbora pues, lagunekin egoteko parrandara ateratzeko, ze azkenen momentu horietan baitaren oso parrandara atera, erabaki behar duzu ez, ze pesatzen du gehiago, bai. Momentu gogorrak bizi izan ditut, bai. Ze, horrela, anekdotaren bat kontatu daitekeena, edo, ze, karo, igual hau, ezagit, gazteren bat ikusten baldin badu, ez? Ikusi dezak ere realitatea bere alderdi guztietan, ez? Ze batzuetan bakarrik erakusten dugu, igual, edo alderdi ona, edo alderdi txarra ez, baina askotan, zein izan zen momentu gogor bat, eta gero zer egin dizizun, esan, bueno, pues, jarraitu nahi dut, ez? Niretzako momentu gogorrena izan zen lehenengo batxilergoa. Ze dantzatu behar genuen ordu pilo bat. Orduan gero arratsaldez baita ere ikastea eta gauean berriz ikasten jarraitzen, ze adibidez kontserbatorioan baita ere genituen azterketak. Orduan niretzako urte hori izan zen oso gogorra. Eta bukatu nuen urtea, esan ez ama, ezin dut gehiago. Ezin dut gehiago etxera joan nahi dut, bai. Hori niretzako izan zen momentu kritiko, ezin dut gehiago. Orduan ja hitz egiten amarekin, lasaitasun handiarekin, esan hemen gaba, bigarren batxilergoa bi urte egingo dut, banatu, eta orduan horrela asko hobeto. Claro, eski igual, banatzerak... Batzutan ere, hori gertatzen da, ez? Nahi dugula egin, como, venga, que puedo. Eta gero sartzen zara, hostias, hau gehiagi da, ez? Eta gero, gehiagikeria hori ere batzutan, gorputzarekiko ere kaina hutsa, ez? Eta zerretzen zara, munduarekin, ze dena egin nahi duzu, ezin duzu, nekatuta zaude, baina, eskertzen diot pilo bat, nire amari, asko, amari eta familia guztiari. Ke guai. Eta, adibidez, gero, batxilergo horretan zaudenean, zertan zaude pentsatzen, ez? Ze perspektiba duzu edo, ze helburu dituzu buruan, ez? Egia esan, nire nuen batxiler artistikoa, marrasketa eta hori bere, ongi... Artistiko-plastikoa, bale? Eta ez nekien zer egin behar nuen kontserbatoria bukatzen nuenean, baina manekien izan barzela dantzaren munduaren zeo zer. Hori banekoan seguru. Ez nekien zer, baina banekien ezin nintzela kanpora joan dantza egitera, ez dakit zergatik. Nire etxea harrapatzen nau pilo bat. Bai. Eta no me arrepiento, no sé, ez dakit, horrela oso posik nago, inoiz ez duzu planteatu kanpora joatearena? Eta badakit, oraindik badudala denbora, noiz nahi izatekotan, aukera hori izatea, badukator. Baina, etxean oso gustora nago, Eta, batxilergoa bukatuta, ze kurtsutan zeuden kontserbatorioan? Ni sartu nintzen 4. mailan, eta dira 6 urte. 6 urte eta ni sartu nintzen 4. mailan. Orduan egon nintzen 4, 5 eta 6, 3 urte. Eta 6. maila bukatzerakoan, hor zer duzu? Goi mailako ikasketa bat dantzan? Bilbon, badago dantzerti. Dantzertik ematen dizu hori eta gero egiteko... Aukera, beste 4 urte. Egin nituen ate irekiak, sartu nintzen, eta azken momentuan ez esan nuen. Atzera eman nuen. Eta zer delata? Nik uste, momentu horretan oso nekatutan egoen, gorputzak eta burua baita ere, esaten zidan, geldi, behar duzu deskantzo txiki bat, eta esan nuen ez eta etxera joan nintzen. Gero ja zen nintzen Iruñan beste dantza eskola batean, egon nintzela beste 3 urtez,
Eta hor dantzatzen bakarrik, bale? Bai, nire klaseak jasotzen, eta askoz lasaiago, baino oso ongi, bai oso gustora. Claro, problema da, ez, horrelako kasuetan, ez duzula formakuntza ofizial bat jasotzen, ez? Hori da. Osea, formakuntza bai jasotzen duzula, eta kalitatezkoa, seguruenik, baina asuntua da hori, ez? Bai, ofizialtasuna ez, baino ez zait importa. Ez zait importa. Ez. Eta egia da, ni dantza eskola proiektuarekin hasi nintzenean, ni dantza munduan asko sufritu dut. Bale. Asko. Eta nik nire ikasleentzako hori ez dut nahi. Nik nire ikasleak ez baldin baute disfrutatzen, niretzako ezin diet hori egin. Osea, orduan da ez duala ongi lana egiten. Osea, disfrutatu behar dute. Gero ja, noski, lan handia egin behar dugu, esfortzua handia egin behar dute, baina estenatoki batera, igotzen baldin badira beldurrarekin, pues, ni ez nago ongi. Bai. Eta hori zu bizi izan duzu? Bai. Ni presio handiarekin sartu nahi, igo naiz estenatoki batera. Pilo bat, askotan. Eta ez baldin badut disfrutatzen momentu hori, ez du zentzurik. Ez du zentzurik. Orduan, zein izango litzateke zuretzat zure eskolaren filosofia edo? Bueno, nire filosofia disfrutatzea, lehenik eta behin, mundu guztiarentzako lekua dagoela. Ez du neska argal altua eta kondizio handiekin izan behar. Eta lekua dago ume txikientzako, helduentzako, mutilentzako, mundu guztiarentzako. Bai. Eta, adibidez, neska argal altu horrein kondizio, ez dakitze kondizioekin, hori askotan eramaten da, bai, dantza klasikoan, ez? Baina horretaz aparte, zu beste disiplina batzuk ere? Bai, dantza garaikidea eta dantza moderna, urbano, ez dakit, orain jarri dela, jende askok egiten du orain dantza moderna. Eta egia da, dantza klasikoan eskatzen direla, hori, neskaltu, agargalak, ez dakit zer, baina nik uste dantza pertsona guztiek dantzatu aldutela. Dantza klasikoa, dantza garaikidea, euskal dantza, eta nik uste mundu guztia dantzatu behar duela. Bai. Zer uste duzu ematen duela edo aportatzen duela dantza munduan? Nola barkatu? Zein da dantzak munduan duen papera edo zer ematen dio munduari edo gure gizarteari? Nire bizipenengatik, noizbait ezin baldin bauzu zerbait esan, hitzekin, mugimenduarekin esan dezakezu. Triste zaudenean, haserre zaudenean, hitz egin dezakezu munduari dantza egiten. Transmititu aldiozu zure momentu horretan nola zauden, horrela dantzan. Niretzako hori da. Eta disfrute puntu hori zergatik da zuretzako hain garrantzitsua? Ze egiten baldin baduzu zerbait gustoko duzula, baina ez baldin baduzu disfrutatzen, zergatik egiten duzu, zertarako. Zure kasuan, zergatik uste duzu egiten zenuela? Identitatearen parte delako batzutan, inbeste urte jarraitzen dituzulako hor zerbaitetan sartuta de eski ja hau da nire bizitzaren parte eta jarraitu behar dut? Bai, igual bai. Ez dakit. Egia da, nik gogoratzen ditudan momentu guztiak dantzan, gehien disfrutatu dudana, estenatoki batean, egia da. Gero klasean, gure gauzatxoak izan ditugu, ez? Baina beti gogoratzen dut irakaslearen hitzak nire buruan. Ez dakiz zer, benga, hau, ez da. Eta ateratzen zara tentsio horrekin eta urduri, baita ere, urduri, como esos nervios de... Bai, hasi baino lehenako nervioiek egon behar dira, ez? Bai. Eta zu, disfrute hori transmititzen nola zehatzen zara? Zure ikasleei? Lehenengo nire
Bueno, nire esaten didate, eszenateki batera egotzen naizenean, dirudi naiz dela txori bat bezala. Egan egiten duela pilo bat eta nire irrifarra asko transmititzen duela. Orduan, ni nire ikaslei hori esaten diet, handia egitea, disfrutatzea, ez diela inork ezer esango. Inork, bakarrik beraiek dakiten nola den dantza. Eta erortzen baldin badira, inor ez daki nola den dantza igual, horrela da, orduan. Ateratzea eta momentu hori berearena izatea. Bai. Ni adibidez, ni gustatzen zait dantzatzea pila bat. Ez da dantzaria, baina gustako dut pila bat, disfrute horrekin koneratzen dut pila bat, eta askotan, momentu txar batean zaudenean edo horrela, askotan liberatzen hau pilo bat, ez? Eta egia da, igual, formakuntza formala ez dudanez, horretan ez, igual, antzerkian bai, badut, geratu zait batzuetan, pentsatzen dudala, pues ni uste nahiago dudala dantza antzerkia baino, ez? Baina nik uste igual horregatik ere, ez? Ez dudalako formaltasun hori sartu horretan, disfrute hutsean geratu da, eta ez dit inoiz esan horrela bai horrela ez. Eta orduan, sentitzen dut nire toki aske bat, ez? Eta nola egin dezakegu, edo nola egin daiteke, naiz eta formakuntza bat jaso hori ez gertatzeko, edo posible da? Nik uste baietz. Bai. Bakoitza bere... Iritzia du bai. Bai, baino ni baietz esango nuke. Bai. Ojalá, ez? Ze azkenean interesgarria da bai jarraitzea eta ikasten jarraitzea, baina batzutan... Eta ni ezagutu ditut, ni dantzatu izan dut leku askotan eta sentitu oso aski eta disfrute horrekin konetatu asko. Eta dantzatu beste leku batzuetan, eta ez zen formakuntza formal bat, baizik eta zen akademia bat, osea, ez zen... Eta sentitu, ostia, que presión, klasera joan barrez eta ez dute repasatu koreografia, ez? Bai. Eta ze zentzu du horrek, ez askotan, ez? Ja, bai, eske... Bizi gara soziedade batean, non saltzen digute kaina pilo bat, eta batzutan igual umeak apuntatzen dira momentu, lagunek egon egoteko, disfrutatzeko. Badago jendea que se quiere dedicar a ello, a saco, ez? Hori nahi dutela eta orduan zuk ere laguntzen diozu eta kaina ematen diozu, berak nahi duelako, baina badago jendea bakarrik etortzen dela ikastera, momentu estraeskolar bat bezala, ez? Eta lagunekin egoteko baita ere, bai. Eta irakasle bat baino gehiago zaudete eskolan, edo zuzara irakasle bat? Bai, 3 irakasle, bai, ni eta beste 2 irakasle, Ana eta Amaia. Bai, Ana dantza moderna ematen du eta Amaia dantza garaikidea. Bai, oso pozik. Eta guztiak zarete zonalde berekoak? Bai, Ana bizi da Garaizen eta Amaia hemen Iruñan. Bale, ze eskola berez non dago kokatuta? Lizarran. Bai, Lizarran, bai. Bai. Ditugu biegela eta ikasle pilo bat, bai, pozik. Eta bazenekien, karo, zu azkera esan duzu etxean oso guztoran agordoan, bazenekien hor nahi zenuela imaginatzen dut eskola. Baina bazenukan argi hori beharrezkoa zela Lizarren, bazegoen beste eskolarik? Bai, bazegoen beste dantza eskola, nik ikasi nuen dantza eskola, irekita jarraitzen du, eta baino nire amarekin izketan, esan nuen zergatik ez dugu hau frogatzen, benga ba, indarra handiarekin, proiektu polita, eta oso pozik, bai. Zure amak ere proiektu honetan lagundu egin dizu? Bai, pilo bat. Nire ama eta, familia eta lagun guztiak. Bai, izan dituen horrudan, danak, benga, labrotxa. Bai, Bai, maite ditut pilo bat, eta eskertzen dira laguntza pilo bat. Bai, beharrezkoa da ez, proiektu horrelako proiektu bat hasten zunean, eta gainera, gaztea. Bai, eta gero, adibidez, kurtso bukaeran egiten dugu emanalditxo bat, eta lagunen eta familiaren laguntza behar dut, bakoitza talde batekin usten dut, benga, arropa aldatu, makillatu, orrastu, beti laguntzen didate, bai.
Eta non izan zen momentua esan zen, bueno, hau egin nahi dut, eskola bat ireki nahi dut nire zonaldean? 20 urte nituenean, hasi nintzen leku ezberdinetan estraeskolarrak ematen. Vale. Lizarra ikastolan adibidez, Aiegin, eta hasi nintzen hor, talde txikiak sortzen, eta gauza handitzen joan zenean, esan nuen, orain da nire momentua alokatuko dute leku bat, eta aurrera. Kostatu zitzaigun pilo bat lekua aurkitzea, iritsi zen pandemia, eta... Claro, pandemia egon zen, zein noiz ireki zenuten? Duela hau da 3. urtea, osea, 2022an batean. Pandemia iritsi zen 20an. 20an, justo urrengo urtean. Vale. Bai, eta hasi ginen justo bilatzen lekua pandemia baino lehenago, eta hor utzi genuen asuntoa, eta pandemia ondoren, sortu nuen dantza eskola. Bai. Eta hasiera batean, txikiagoa zen jokatu dut, eta orain joan zarete handitzen? Bai, orain bagaude 230 ikasle, gutxi gora bera. Bai, beraz, pozik. Familia handia sortu dugu. Bueno, orain ari zarete eskolan, eta ari zara eskolarekin klaseak ematen, eta baina baituzu beste proiektu batzuk edo eskolako ikaslekin proiekturen bat esku artean? Bai, baitugu hainbat proiektu buruan, beti egon bar gara hor bueltak ematen, eta gustatuko litzaiguke, arten badaude konkurtso ezberdinak apirilean, eta alde batetik bestera mugituko gara, eskolako ikasleak mundu hori ere ezagutzeko. Bai, eszenatokiaren mundua, eta... hori da. Eta gero, daukagu beste proiektu polit bat, asko gustatuko litzaidakena, dela zaharretxearen, zaharretxeetara jotea, dantza egitera, hango Aiton Amonekin edo, bale. Eta haiek ere dantzatzea, Aiton Amonak edo? Gu dantzatzea eta gero baita ere, posible baldin bada, beraiekin zer elkarrekin egitea. Bale. Bai. Gainera, igual, ez dakit, baina Lizarran badago zaharretxereko? Bai, 2 edo 3 daude. Ah, bai? Bai. Zeagian igual horren batek baditu Aiton Amonako? Bai. Orduan, proiektu hori egitea, niretzako superenriquecedor. Bale. Niretzako eta ikasleentzako baita ere. Bai, esperientzia polita. Bai. Zure ustez, arte izan behar da sozialki konprometitua? Bai. Eta gero baita daukagu, hori urtero egiten dugu, nazioarteko dantzaren egunaren nazioarteko eguna. Apirilean da, ez? Apirilean 29. Eta aurreko urtean egin genuen Lizarran dantza eskola guztiak elkartu ginen, eta egun oso polita sortu genuen, eta urten ere lan egiten ari gara horretarako. Eta gero kurtsu eran beti bezala, emanaldiak eta... Bai. Eta konkurtsoen eta hoien kultura, zer nolako sentsazio ematen dizu? Zer batzutan hori egin bat gertatzen da urbanoan, ez? Konkurso eta horietakoak. Eta... Azken urteetan baita ere jarri da modan, dantza klasikon eta dantza garaikidean. Bai. Ni duela 2-3 urte hasi nintzen entzuten eta aurreko urtean apuntatu ginen, eta esperientzia polita. Bai, beraientzako, baita ere beste dantza eskolak ezagutzeko, beste dantza mota, bai. Eta hori egiten da Iruñan edo? Daude leku ezberdinetan. Bale. Hemen Iruñan egin zen bat, Donostin beste bat, Bilbon eta gero Burgosen badago beste bat. Gu horietara joango gara. Claro, Burgosen dago beste kontserbatorio bat, ez? Bai. Claro. Eta hor Burgosen elkartzen dira leku askoko eskolak, bai. Eta hor, daude kategoriak eta... Eta, sentitzen duzu aurrek jasaten dutela horrelako presio handia horietara joaten direnean, edo egiten dute lasaitasun puntu batez? Egiten dute lasaitasun handiarekin, baina nik uste guk hori transmititzen diegulako, bai. Eta gainera taldekideak oso talde polita egiten dute beraien artean, eta ikusten da talde bat dela, ez dela bat, hor, eta ez dagoela kompetizio handia beraien artean. Bale. Bai.
Eta erreferente modu, maituzu horrelako erreferenteak, edo izan dituzu noizbait, edo nahi duzu zure bidea egin inorren... Ni nire bidea egin nahi dut, egia da. Baina Marta Graham asko gustatzen zait, Zakaroa baita ere, bai, badaude, bai. Eta etortzen zara normalen, ez dakit Lizarra nahi bestan dagoen, baina Iruñara dantza edo kontsumitzera, gustatzen zaizu? Gaur bertan joango naiz, beitu? Lago los Cisnes ikustera. Probestuko duzu, oso ongi? Bai, nire ama eta aizparekin etorriko gara, bai. Ke guai. Eta nahiko zenuke gehiago egotea, edo ikusten duzu nahikotxo dagoela? Ez, oso gutxi dago, gustatuko litzaidake gehiago egotea, bai. Eta baita gustatuko litzaidake nire dantza eskolako ikasleekin, Iruñera etortzera, edo Lizarrara eramatea zerbait gu horra joteko eta ikusteko, bai, hori da. Zer nola ikusten duzu dantzaren panorama hemen Nafarroan? Bueno, ez dago gaizki, nik uste geroz eta importantzia gehiago ematen ari zaiola artearen munduari, baino poliki, oso motelgoaz. Bai. Ze adibidez, tu esan duzu egin zenuela batxillergo artistikoa. Bai. Orain badago batxillergo eszenikoa. Lehen ozena arte eszenikoak dantza eta musika. Orain dantza hitza kendu diote. Eta batxillergo horreri. Eta da arte eszenikoak eta musika. Eta inoiz ez da egon dantza irakasle bat batxillergo horretan. Ez antzerki irakasle bat. Plazak bakarri dira musika ikasketak dituztenentzat, eta haiek ematen dituzte asignatura guztiak. Arte eszenikoetan diren asignatura horietan, ez? Orduan, klaro, hori baita ere, esaten duzu ez, igual bai gizarten ematen zaiola garrantzi gehiago eta bar, baina, klaro, gero, daude gabezi asko, ez? Bai, pilo bat. Bai. Ez da justa. Klaro, ez da justua, eta gero, baita ere ez dakit, dantza formakuntza bat edo egin nahi duen norbaiteri, gomendatuko zenioke adibidez batxillergo hori? Ze batzutan ez, nik zalantzan sortatzen zaizkit, ez? Bai, berak mundu horretan sartu nahi bada, arkatu, bai. Nahiz eta dantza erakasle bat ez egon, behintzat pixka bat ikasteko disiplina gehiago. Ze, bueno, egia da baita ere, ez dakit zure kasuan, baina gero eta disiplina gehiago jakin, edo disiplina artistiko gehiago jakin, edo inkluso ekonomia eta bar, ze gero baita ere zure, imaginatzen dut orain eskolan, tokatu zaizula... Paperak eta guzti, bai. Eta hori adibidez ez dizute erakusten. Ikasi hor duzuzuk, bai. Bai, ze dantza formakuntza, imaginatzen dut izango zela bakarrik dantzaria izateko formakuntza, eh? Bai, hori da. Egiten genuen, musika, historia de la música, de la danza, anatomia eta interpretazioa baita ere. Eta azterketak. Bai. Baina alderdi administratibo... Ez errez. Bai. Nik uste hori ere sartu behar dutela. Baina espergarria da, baina gero eskertzen da. Eskertzen da, pilo bat, edo nomina bat ematen dizute eta ez dakizu irakurtzen. Bai. Ez dakizu zer jartzen duen. Ni egin dituen ikasketak Edimburgon eta antzerkia ikasten eta bai zegoela asignatura, bi asignatura edo bat marketinga eta bestea zen hori, administratiboa, baina artearekin lotuta. Dios, eske zitzaila zer gustatzen, ez? Momentu hartan, ke koñazo, ni hau egitea hemen, eta gero esan duen, joder, probestu behar izango nukeen gehiago. Konturatzen zara beranduago, gauz horiek beharrezkoak direla, ez? Baina baian kontemplatzen dutela, ez horrelako pixkat borobilago, ikasketa borobilago batzuk, zazkenean behar ditugu, bai. Behin sartuta. Eta etorkizunera begira non ikusten duzu zure burua, hemen eskolan jarraitzen, klaseak ematen, edo baduzu... Printzipioz, dantza eskolan ikusten duten ere burua, bai. Baina ez dakigu, igual hemendik 2 urtetera edo 3 urtetera banoa dantzara, dantza egitera mundutik ikusiko dugu. Printzipioz? Orain irekiago zaude kanpora joateko lehen baino? Orain ez zaite inporta, baina ikusten duten ere burua
proiektu honetan, dantza eskolan, orduan, esatu dut, ezin dut. Es inviable, ja. Inviable. Bueno, hartu dezakezu, ez dakit, ja, 5 urte dara batazundean hemen, un año de excedencia eta beste... Bai, hori ere pentsatu dut, nork utziko dut nire dantza eskolan. Ja. Bai, baina, bueno, irekita nago, bai. Ke guai. Bueno, baina joan gara bukatzen, badakit gauzatxo bat ekarri duzula, guretzako, gara erakutsi guzu. Bueno, ekarri dut dantza eskolako kamiseta txikitxo bat. Ai! Bai, hau da nire eskolako logoa. Bueno, hau ni naiz, argazkia atera zidaten eta gero egin zuten marrazki eta Ainhoa Egizabal eta dantzariarekin. Claro, ze polita. Bai. Hori da, ez dakit txikitxoentako, ez? Bai. Oso ongi. Ba, non jarriko dugu? Pues a ber, ez dakit. A ber, gauza asko ditugu, baina aurkituko dugu tokiren bat. Ez dut ezer... Igual jartzen baldin badugu hemen, a ber, eta logoa ikusten baldin bada, ez dakit. Igual guztia luzatuta ordez, tolestuta eta logoarekin, a ber, ez dakit ideia esplikatzen, baina, a ber, ateratzen den, Bai, horrela. Horrela jartzen baldin badut. A ber. Eta gainera hemen bale zapati... Bai! Platoa eroriko zaigu. A ber. Vale. Nik uste horrela bai, funtzionatu dezatik. Eski bakau platoa ja. Bai. Gutxi falta zaizkigu, ja egin ditugu nahikotxo eta falta zaizkigu ja gutxi batzuk. Beraz, bai. Zengi. Pues Ainhoa, ja, bueno, azkeneko galdera ingo dizut, baina ez da nire partetik izango. Vale. Baizik eta gainera ezagutu duzun. Bai. Aurreko gonbidatuak egin dizu, entzun duzu galdera? Ez dut entzun, ez. Eta galdera, hau da, galdera surprise. Posible ikusten duzu gure artean sare laguntzaile bat sortzea? Hau da, artisten artean, saretze bat sortzea, non bata bestea laguntzen duen, ez? Batzutan, claro, industria hau da oso kompetitiboa askotan, ez? Ego asko daude, zaila da mundua, igual, gainera dantza mundua fama hori dauka, ja, de por si, ez? Bai. Ez dakit hori zu bizi izan duzun, baina... Bai, niri gustatuko litzaidake, posible izatea. Zaila ikusten dut, bai, baino denen artean gogoak jartzen baldin baditugu, nik uste baietz posible dela. Zergatik ikusten duzu zaila? Zuk esaten duzun bezala, kompetitiboa delako, jendea bere etxera eramaten duelako, hartzen dituela gauzak berentzako, baina nik uste mundu hau dela guztion artean laguntzeko, ez? Guztiak egiten dugu dantza edo antzerkia edo gustatzen zaigulako, ez? Zergatik ez dugu lagunduko gure ondoan dagoenari. Eta zer aldatuko barko litzateke sare hori laguntzaileagoa izateko, ez? Eta adibidez, sarekotan gertatzen da, ez? Igual, zu zaude ezakit gainezka eta behar duzu beste irakasle bat, edo baduzu proiektu artistiko asko eta ezara llegatzen, eta ezagutzen dut ez dakit nor. Zergatik da zaila edo zer beharko litzateke hori suertatzeko edo? Jendea irekiagoa egotea. Hori behar da. Nik uste. Igual, bizi duten prekarietate hori eta ez egonkortasun hori ere ematen digu antietate puntu hori? Igual baita. Como... Bai, eskenean baita ere dantzaren munduan edo artearen munduan prekarietate handia dago. Arrazoia oso bai. Igual, hezkuntza aldetik joaten zarenean ez, igual ez hain beste, ez? Baina, profesionalizatzen zarenean? Bai, dara matzazu, egoten zara egun osoa dantzan, eta gero kobratzen duzu miseria bat. Bai. Zu baduzu saretze hori, adibidez, ikasi zenituen, ikasterakoan zenituen lagun edo pertsonaiekin? Ni adibidez, Lizarran badago neska bat, eta dantzaren nazioarteko egunean elkartzen gara biak eta metolatzen dugu elkarrekin. Orduan... Eta bera da hango irakaslea? Bai, handago bere dantza eskolarekin. Bale. Baina harreman hona duzu ezuen artean, eta... Bai.
Vale. Eta, klaro, batzutan gertatzen da, Nafarro oso txikia da, eta askotan, saretzea gertatzen da, pues, adibidez, zu Lizarrako alor horretan, ez? Iruñen beste bat, igual, ezakite, Koreian egiz dago beste batxilleristiko bat, igualan Riberan badago beste saretze bat, ez? Baina ez dut baita ere Nafarro guztia saretzea da super zaila. Oso zaila. Eta ja Euskal Herria osoa. Bai, oso zaila. Bai. Baina, bueno. Beraz, gogoak hori gertatzeko, bai, posible, Ni bai. ez dakizu. Posible ez dakit. Bai. Bale, bazure txanda. Bai. Emango dizut klarioneta ezabatzekoa. Bale, a ber. Oie, entzun dela. Ui, bai, tabla hori dago. A ber, ez dakitze galdera egin, Normal. Hau surprisen. A ber. Joder, pues azkara izara idazten. Kurritu zaitu. Bai. A ber, ikus ez hau. Noiz konturatu zinen arte munduan sartu nahi zenuela. Perfecto. A ber. Galdetuko diogu. Vale, oso ongi. Ba oso ongi, Ainhoa. Pues hau izan da dena, ez dakit zerbait duzun esateko, ez duzuna esan. Eskerrik asko. Bai, lehenengo gauza hori eskerrik asko. Bueno, zuri. Badakit esportu egin duzula gainera, ze klaseak zenituen. Bai, bueno, ja, dana antolatu dugu eta Oso ongi. bai, gogoekin, bai. Beraz, mi esker, bihotzez. Ba, posten naiz, gustora egontzara? Bai, oso gustora. Nervioak alde batera Bai. Oso, mi pues sorte hon, Vale, eskerrik asko. eskolarekin eta ateratzen diren proiektu guztiekin. Ea Zaharretxearen proiektu ateratzen den, polita dela. Bai. Eta seguro asko, bueno, engoituzu seguro Bai, asko, oso gazteak gara, beraz, jarretu Bai, behar dugu. hori da. Bai. Vale, pues mi esker. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.